Ongi etorri einikako moduloaren aurkezpenera. Irakasle, guraso eta ikasleak sartuko diren web plataforma bat da einika. Online lan egiten den ingurune parte hartzaile bat da. Honek esan nahi duena honako hau da. Irakasleak sartutako edo aldatutako datuak une berean islatzen direla bai idazkaritza eta baita ere plataformako erabiltzaile ezberdinentzako. Orain gure aplikazioaren aurkezpena ikusiko dugu. Einikan irakasleek notak, hutsegiteak, hitzorduak sartu eta ikasleen jarraipen bat egin dezakete. Horretarako irakasle bakoitzak bere erabiltzaile eta pasahitza edukiko du. Une honetan aplikazioan sartuko gara Altuna Michelena Maria irakaslea izango bagina bezala. Mariak irakaslea izateaz gain tutore kargua ere betetzen du. Lehenik irakasle bagina bezala egingo dugu lan. Bigarren hezkuntzako edo batxilergoko notak sartzeko notak gaika bidetik egingo dugu. Ikusten dugun bezala irakasleak irakasten dituen gai guztiak agertzen dira. Mariaren gai guztiak ikusi ahal izateko, irakasgaiak aldez aurretik definituta eta esleituta egon behar dute irakasleari inikaren bidez. Hau egiaztatu egingo dugu. Einikako pantaila minimizatuko dugu eta ikusten dugun bezala inikan administratzaile bezala sartuta gaude. Maria irakaslearen datuak irekiko ditugu, eta gaiak atalera joango gara. Hemen irakasleak zein gai irakasten dituen adieraziko dugu. Berriro einikako noten pantailara itzuliko gara. Gai guztien artetik lehenengoko batxilergoko ingelesa aukeratuko dugu. Eta orain, ebaluazioko notak eta errekuperaketakoak sar ditzakegu oharrarekin batera nahi izan ez gero. Aldaketa gordetzeko dagokion ikonoa sakatuko dugu. DBH-ko gairen bat aukeratuz gero, lan egiteko modua berdina da. Ezberdintasun bakarra konstante ezberdinak baloatu daitezkeela da, prozedurak, jarrera eta kontzeptuak bezalakoak. Kalifikazioa zein konstanteak aldez aurretik inikan finkatuta egon behar dute. Orain ikusiko dugu. Inikako pantailara itzuliko gara eta ingurunea kalifikazioetan sartuko gara. Ikusten ditugun kalifikazioak batxilergokoak dira. Hurrengo atalekoak, DBH-koak eta horrela atal bakoitzean ikasketa bakoitzeko kalifikazioak definitzen direlarik. Maila bakoitzeko erabiltzen diren kontzeptuak finkatzeko ingurunea eta mailetara joango gara. DBH bat aukeratuko dugu eta kontzeptuen atala irekiko dugu. Hemen nahi ditugun kontzeptuak aktibatu edo desaktiba daitezke. Berriro einikara bueltatuko gara aurre hezkuntza zein lehen hezkuntzako notak nola sartzen diren ikusteko. Oraingoan helburukagaiko aukeratuko genuke. Hemen ere ingelera aukeratuko dugu. Eta honetaz gain ikaslea ere aukeratu beharko da. Ikusiko dugun bezala, 3 mailetako estruktura bat sor daiteke. Lehenengoan, gaia egongo litzateke. Gaia helburuetan zatitu daiteke. Eta hau, bigarren maila izango litzateke. Bestalde, helburuak esaldietan banatu daitezke 3. mailan. Lehenengo maila. Ikusten dugun bezala, gaia ebaluatu daiteke. Bigarren maila, helburuak. Hemen ere notak sar daitezke. 3. maila, esaldiak. Ikusten dugun bezala, esaldiak aukeratu eta gainera ebaluatu daitezke. Ikusten dugun bezala, gai bakoitzean helburu ezberdina ditugu. Beraz, helburuz aldatzen badugu, berari dagozkion esaldiak agertuko zaizkigu. Askotan ikastetxea finkatzen dituen esaldiak ez datoz bat irakasleak adierazin nahi duenarekin boletinean.
Horretarako, esaldi berriak gehitzeko edo daudenak aldatzeko aukera du ikasle bakoitzeko. Adibide txiki bat egingo dugu esaldi berri bat gehituz. Inikara joango gara orain. Gai bakoitzaren helburu eta esaldiak horrela ager daitezen, inikan konfiguratu beharra dago. Maila bakoitzean, gai bakoitzari helburuak adieraziko zaizkio. Eta aldi berean, helburu bakoitzari esaldi ezberdinak. Irakasle bakoitzak esaldiak aukera ez ditzan, ohar hauek aurre definitzeko aukera dago. Kasu honetan, soilik ebaluatu egingo lituzkete. Einikara joango gara, hutsegitea nola funtzionatzen duten ikusteko. Menuko ondorengo aukeran irakasleak hutsegiteak sar ditzakete. Gaia eta hutsegitearen eguna aukeratuko ditu. Adibidez, Luis Garziari justifikatu gabeko hutsegite bat adieraziko diogu, eta gehitzeko gehi sinboloari emango diogu. Bestalde, hutsegitea talde osoari sartzeko aukera ere badugu. Horretarako, honako ikono hau erabiliko dugu. Adibide bat egingo dugu. Talde osoari hutsegite bat gehituko diogu greba motakoa. Ikono honen bidez, hutsegiteen informea atera daiteke. Einika duen beste aukeretako bat mezu bidezko harremana da. Mezuak ikasle, guraso, irakasle eta lan taldeari bidal daitezke. Orain, Mirari Azetonen gurasoei mezu bat bidaliko diogu. Ikasle honek lehenengoko batxilergoko ingeleseko klaseak jasotzen ditu. Mezua eta deskribapena idatziko ditugu. Eta nahi badugu artxibo bat erantzi daiteke. Bidaltzeko, berari dagokion ikonoa zapalduko dugu. Irakasleak irakasten dituzten gaiarekiko intzidentziak, gurasoekin bilerak eta abar gordeaz ikaslearen jarraipen bat egin dezakete. Horretarako, gaia, ikaslea eta oharraren eguna sartzen dira. Oharra idatziko dugu. Eta gehitzeko gehi ikurrari emango diogu. Informazioa publikoa den bitartean, tutoreak ikus dezake. Aplikazio honen bitartez, irakasleak agenda pertsonalizatu bat eduki dezake. Eginkizun bageitzeko, hitzordua gehitu ikonoa sakatuko dugu. Eguna eta eginkizuna adierazitakoan, gorde egingo dugu. Agendara bueltatuko gara ditugun zereginak ikusteko. Irakaslearen pantaila nagusian ikono txiki hau daukagu. Egun honetan, hitzorduren bat daukagunean bakarrik agertuko zaigu ikono hau. Ikonoaren gainean emanez gero, agendara joango gara.